Horrelako fenomenuen aurrian, egia da askotan joten dugula pentsatzera, ez? Baina hau nondik sortzen da? Hau ez da txampiñoia moduan egun batetik bestera sortzen. Ze faktorek albidetzen dago hau? Estrategia bat badago horren atzean. Eta nik uste dut jo behar dugula be bai, hori ikustera edo hori ikertzera, ez? Bueno, nik uste dut estrategia bat badagoela, beraien partetik. Eta kontua da, sofistikatu dutela asko lehen zutenarekin alderatuz. Eskuin muturrak ulertu dau, eskerrak baino hobeto ia, bataia maila kulturalean eman behar dala, esan aldogu Gramsci gu baino hobeto ulertu dutela. Eta konturatu dira, ba, zentzu komuna lehiatzeak, ba, bere biziko garrantzia dakala. Eta estrategia, herrialde, desberdina badabe, ba, bueno, badago, ez, zentzu komun hori eta bataia kultural hori emateko estrategia bat eskuin mutur desberdinetan. Agenda politikoan eragiteakin lotura dakana, baina bai, inkluso, ba, bai, instituzioak, instituzioetara heltzearekin lotura duena. Hor, estrategia bat badago ere bai, baina, osea, estrategia bat egon dabe, medioak badituzte estrategia hori ondo garatzeko, ezta? Eta hemen komunikabideek faktore garrantzitsu bat jokatzen dute. Askotan ikusten dugu, eskuin muturak egiten dabena dala, ba, dakan eragiteko gaitasunakin, gai bat agenda politikoan jarri, ba, izan alda lege proposamen baten bitartez edo, askotan izaten dira aurretik itxita egon dira zen eztabaidak, eta bueno, berri do zabaltzen ditue, ba, markatzeko agenda politikoa eztabaida itxi baten bueltan, eta ordura arte emandako aurrera pauso horiek, ba, pues, berri dobe atzera itxeko, ezta? Eta hor, esan duten moduan, pues, komunikabidek garrantzi handia dake, eta gero gainera, ba, bueno, ez dakit inungo eskrupulorik, ez, edozein medio erabiltzeko horretarako. Gainera, erabiltze dute hizkera, pues, ez, simple bat, zuzena, markatzen dute bakoitzaren edo krisiaren errudunak jende konkretu bat, pues, migranteak izan aldia zen moduan, feministak, eta marko horretan, ba, ba, eragiteko gaitasuna handia lortu dute. Bai, nik uste, osea, hor bai azpimarratu behar dela hori, ez erabiltzen dutela oso hizkera simplea, oso zuzena, ulerterreza eta ere erortzen dela, ez, dikotomia batean, on eta txarra, eta ez hor askotan izaten dela salbatzaile eta errudunaren dikotomia hori, ez, eta errudun hori izaten dira sujetu zaurgarriak, B-klasekoak, eta orduan, bueno, oso ondo daukatela dikotomia hori beraien markatuta, eta oso ondo dakitela ere jendearen gana hizkera jakin eta konkretu batekin iristen. Eta hor badagoela, edo horrek sortzen duela ere, bueno, pos, kulturalki ere zabalpen bat eukitzea askotan maigaineratzen dituzten hainbat aldarri edo marko ere. Bai, anandaren nik uste dut badagoela oinarri bat, eskuin muturrak aprobetxau da bena, ba, euren boterea handitzeko edo indartzeko, ez? Eta nik uste dut, ez, garaiko faktoreei edo garaiko testu ingurari erreparatu behar doi egula bebai, ba, bai, eskuin muturren indartze hau aztertzereako orduan. Eta hor nik uste dut, badauela faktore bat lotura dakana, hogei garren amarka da, horrekin be bai, ez? Lehen aipatzen genuen, hogei garren hamarkadan baseguala, ez? Europa suntxituta zeguala, baseguala pesimismo orokortu bat gizartean, eta horrek ba, bueno, sortu zebala testu inguru bat, nun horrelako alderdi fasistak indartzea errezagoa zen, eta gaur egun be bai, bagaoz horrelako pesimismo batean, ez? Bueno, aurkitzen gara krisi estruktural batzuen aurrean, aurkitzen gara krisian izkoitz batzuen aurrean, eta egin da bena izen da, horrek, ba, espektatiba kolektiboak erortzea, ez?
Ezakita, adibide garbia da, adibidez, seriak edo pelikulak bebai, egiten dituzten narratibak distopikoak izatea, ez? Da gau zailtasuna gure etorkizuna era positibo baten imaginatzeko, eta nik uste dut horrek eragina dakala bebai, horako alderdien edapenean edo indartzean. Eta erantzun bezala bebai, ez? Egoera guzti honi, kuriosoa da, eskuin muturrak planteatzen da bera bebai, ez dago alternatibarik, ez? Nik uste dut, laro egigarren amarkadan Thatcherrek planteau zeban horren berformulazio antzeko bat dela, neoliberalismoak laro egigarren amarkadan zentzu positibo batean planteatzen zuelako, hau da alternatiba bakarra, neoliberalismo da alternatiba bakarra, baina etorkizuna irudikatzen zuten nik uste dut era optimistago batean, eta kasu honetan eskuin muturrak egiten duena da, ez dago alternatibarik, etorkizuna iluna da, eta pesimismorik beteta dago, eta in aldogun bakarra da, pues, darwinismo sozial antzeko bat garatu. Bai, eta igual usa horri jarraituta, baina egia da, Espainiar estatuan hartzen duen forma zehatzetan, aipatu behar da, beharra dagoela ere, koiunturalagoak ere diren faktore batzuk badaudela horrez, eta eskuinak ere reakzionatzen duela hoiek mugitzerakoan, ez? Feminismoa izango litzake bat, bai Euskal Herrian, baina bai Espainiar estatuan ere argi ikusi da, azken 10 urteetan, eman dela olatu feminista bat, feminismoak mahaigaineratu ditula diskurtso politiko batzuk eta proposamen politiko batzuk, eta honek aldaketa kultural bat ekarri duela bere horretan, ez? Eta aldaketa kultural horren baitan, aldarri asko, lege bihurtu direla, eta bueno, bai egon dela kulturalki eman diren aurrera urrats batzuk, ez? Orduan, eskuin muturra, ohartu denean aurrera pausuak edo aurrera urrats hauek arlo sozialean eta mugimendu feministatik zetozenak ematen ari direla, berak ere reakzionatzen du horren aurka, bai, eskuin muturra eta feminismoa direlako elkarrengandik eguneroko talka batean dauden bi sujetu, ez da, orduan, bueno, reakzio batetik ere sortzen dela eta oso lotua dagona segurtasun ezarekin, kulturalki onartuak dauden edo bai, gizartea berau osatzen duten hainbat gauza zalantzan jartzen direlako, botere egiturak zalantzan jartzen direlako, egiteko moduak eta abar, ez? Eta hor argi ikusten da ultraeskuinak eta eskuinak berak bere biziraupenerako patriarkatua behar duela, ez? Eta feminismoak patriarkatua bera zalantzan jarri edo patriarkatuaren deusestapen bat ematen du eta proposamen politikoak garatzen ditu hortarako, ez? Orduan, bueno, pues hor bai, hasten denean olatu feminista hori sortzen eta gizartea bustitzen gauza asko zalantzan jartzen ikusten da estatuan, ez? Sortzen dela reakzio nahiko misogino bat, ez? Eta, bueno, bai, ikusi besterik ez dago azken hilabeteetan egon diren reakzioak izan hauteskundeen gaiarekin edota izan arlo sozialean eman diren urratsekin, legeekin eta abar, ezta. Bigarren elementu edo ertz bat izango litzake, bueno, Katalunia ere jarri dezakegu adibide bezala, ulertuta, ez, eskuin muturrak eta frankismoak berak beti eduki dutela ere beraien jo puntuan independentismoa eta prozesu subiranista bera, ez? Eta daukaten ezintasuna estaturik gabeko nazioen auziari edo lurralde auziari irtenbide demokratiko bat planteatzeko, eta horren aurrean beraien jarrera beti dela oso eskuindarra, jarrera fasistak ere goraipatu dira noizbait, eta bueno, hor bai dagoela talka, ez? Eta esan bezala Kataluniako kasuan argi eta garbi ikusten da hori, prozesaren norabidean, bai,
Ciudadanos eta Alderdi Popularrak izandako jarrerak erakutsi egiten du eskuin muturraren alderdi bortitzen ateratzen dela, eta dela ere, ea nork daukan diskurtso eskuindarragoa Katalunian ematen ari den prozesu independentistaren aurka, ez? Eta hemen sortzen den testu inguruak sortzen du bere horretan, Boxen edo Boxek maiganean jarri nahi zituen hainbat tesi indartzea eta normalizazio bat, osea marko politikoa ezartzea lortzen da momentu batean sortzen den talka horretan, den ork egin diskurtso eta are erradikalago bat, ezta? Eta horrek zer ekartzen du? Ba, Ciudadanosen desagerpena eta Boxen beraren indartzea, bai? Orduan, bueno, egia da prozesu subiranistek bai ematen dutela hor, bueno, bai direla erresistentzia bat, baina ikusten dela kasuan kasu ere nola reakziotikan erantzuten duen Espainiar estatuak honekiko. Eta gaur egun krisi testu inguruan eta, bueno, ondorio bezala ikusteko hemendik aurrera ze elementu dauden, batetik dago aipatzen jungera, baina krisiak eta krisi momentuek beti on egiten diotela eskuinari edo badakitela hori beraien aldera ekartzen eta krisi ekonomikoarekin zer esanik ez, eta hor bueno, bai dago bataila bat, bestetik aipatuen bezala eta prozesu independentistekin eta lurralde auziari erreparatuz badiruri prozesa bera apaldu dela, baina inundik inora ezin dugu esan eztabaida territoriala desagertu denik eta hor dago. Eta nazio askapen mugimenduko kidek hori ere beiratu behar dugu, erreparatu behar diogu, baina kontuan izan da eskuinak hor ere eukidezake jokabideari. Ukrainako gerrak ere sortu ditu baldintza batzuk, ba herrialdeen berarmatzea, eskuin muturra indartzea, violentzia, orduan, bueno, pues ondorioa da ere, esan bezala, antolatua dagoela, Espainiar estatuan, joko zelaia hor dagoela, partida jokatu dezaketela, eta guri dagokigula ere, ba, defentsa terminoetan, eta herri hau eraikitzen jakitea, jakinda, beraiek, joko zelaia jarria daukatela, eta eskuin muturrak hor badaukala zer esan handia.